Emazte baten hilketa ustez Urruñan, Baionako prokuradoreak setasun gehiago eskainiko du orain arratsaldean, talde feministek elkarretaratzea deitu dute ortziraluntan arratsaldeko 6:30 Urruñako herriko etxearen aintzinean. LGTBQ+ kolektiboek ere diskriminazioak jasaiten dituzte beti, berriki egin duten inkestaren emaitzak ezagutuko ditugu. Sarako herriko etxeak zailtasun ekonomikoak dituzten herritarrak lagundu eta ezoiko erabakia hartu du, hilerri berrian eraikiko dituzten hilobiak salduko ditu herritarren irabaziak kontuan hartuz. Eta gaur ez da giro, baina denak ondartzara izeneko erakusketa bisitatuko dugu ere Ziburun. Arratsaldeon Lapurdiko hiriburutik udako hitzorduak prestatzen ditugun garaiontan Euskal Herriko gida numerikoa ezagutuko dugu berehala urtean 3 milioi bisitari setasun gehiago berehala zurekin Aitor Sagarzazu. Udako planak antolatzeko garai honetan, Le Guide du Pays Basque Euskal Herriko gida numerikoak milaka bisita jasotzen ditu egunero bere webgunean. Ema eta Marion buru belarri biltzen dira informazio guztiak osatzeko. Le Guide du Pays Basque, c'est donc un site web qui référence donc toutes les adresses au Pays Basque Nord et Pays Basque Sud. Webguneak Euskal Herri osoko tokiak biltzen ditu, eta gure lana da tokiko eragileekin harremanetan jartzea, gidan ager daitezze. 3 milioi pertsona segitzen gaituzte, beraz jendea posten da gero eta gehiago ezaguna gara, eta orain hori da, jendeak deitzen gaitu ere bai, gure gian sartzeko, eta hortaz beraz biziki posten gira, eta hori da garrantzitsuena guretzat. 2007an jarri zuten gida martxan eta herriz herri biltzen dira, ezagutu beharreko tokiak begiz diotze. Le but c'est vraiment de mettre en avant des prestataires locaux. Helburua da balioa ematea tokiko eragileei, haien jarduera gara dezaten lurraldean, eta ikusgarritasuna ematea merezi dutenei. Ez da bakarrik turistentzat egina, baita ere hemengo bertako jententzat. Nik adibidez ez dut Euskal Herri osoa ezagutzen, baina justuki hor gara, hori argira eramateko eta bisibilitatea ematera jendeari ere bai. Duela 9 hilabete hasi ziren Hego Euskal Herriko eragileekin ere lanean, mugaz gaindiko harremanak estutzeko asmoz. Herri bat gara ere bai, ez da paralde egoalde, herri bat gara. Gure helburua da ere bai jendea donora joatea, Euskariko toki guztieta joatea, eta hori gure xedea gehien bat. Jendea heldu da onera adibidez, eta beraz egoaldera joango da seguraski, eta gehienetan bai, baina baita ere oartzen gara, egoaldeko jendea gero eta gehiago heldu dela ere bai iparraldera. Hori nabaritzen da aski bai. Egoaldeko jendeak ere bai ezagutzea iparraldea ere bai. Adibidez, hainitzek ez dute Sibiro ezagutzen, adibidez, beraz hortan ikusten aldute eta bilatzen dituzte informazioak gure gian. Eta duten arduraz jakitun, apustu egiten dute toki turistikoen akustu eta beste proposamen batzuk egiteko. Justement, développer le hors saison. Sasoiz kanpoko garaia bultzatzeko lan egiten dugu, eta toki turistikoen akusteko beste leku batzuetan jartzen dugu fokua. Hori da gure xedea ere bai, adibidez egin duen bezala lagune denek ezagutzen dute, edo turistak baina bertakoak ere bai, gure gune ditugu ere bai aurrera eramatea toki, jende gutxi diren toki batzuetan, ibilbideak ere bai, eta edozeinekin aritzeko hori da garrantzitsuena. Planak edo agenda osatuena topatzeko erreferentzia bilakatu da beraz Euskal Herriko gida. Momentuz, frantsesez, espainolez eta ingelesez kontsulta daiteke, baina euskaraz ere jarri nahi lukete laster. Akitania hegoaldeko LGTB+ zentroak martxotik maiatzera bitartean galdeketa bat egin berri du LGTBQ+ kolektiboak bere egunerokoan bizi dituen bidegabekeriak ezagutzeko. Donc nous, on essaye de en ayant ces données. Testigantza hauek beren ekintzen noranzkoa erabaki eta garatzen laguntzen die. Baita agintariei beharren arabera neurriak proposatzen ere. Dans les limites de leurs compétences, ils puissent agir. Galdeketan Ipar Euskal Herriko, Biarnoko eta Egolandesetako 200 pertsonak parte hartu dute eta segurtasun eza, eskola jazarpena eta familia, lan esparru eta bizitza pertsonalean bazterkeria sufritu izan duten galdetu zaie. Esanguratsuena, La permanence des violences verbales. Indarkeria berbala mantentzen dela dio. Jendeari ezin zaiola hitz egitea debekatu, baina iseka eta mehatxuen aurrean ez badira neurriak hartzen, erasotzaiek honek ondoriorik ez duela ikusten badute, ez dela amaituko berretsi du.
il y aurait peut-être une prise de conscience de se dire on arrête de dire ces choses-là. Bizi duten egoerak oraindik kezka eragiten die baita egoera politikoak ere, eta igandeko hauteskundeen aintzinean Très inquiet, très angoissé. Kezka eta itolarriz bizi duela dio, eskuin muturra eta hauen politikak beren bizi eta izaitearen aurka doazelako. Contre nos vies. Ils sont contre le fait que nous puissions exister. Horregatik, larun batean Biarritzen ospatuko duten harrotasun egun eta martxan parte hartzea, inoiz baina beharrezkoagoa dela uste dute. Là, la situation... Egoera honek indarrak biderkatzea eskatzen duelako, baita beren bisibilitatea ere. Redoubler de visibilité. Harrotasun martxa larun batean arratsaldeko 4etan abiatuko da Biarritzeko itsasargitik. Sarako herriko kontseiluak ezoiko erabaki bat hartu du. Hilobien salmenta soziala egingo du, hau da, herritarren irabazien arabera merkeago edo garestiago erosten alko dira hilobiak. Inflazioak hilobien prezioan ere eragina izan duelako. Janeko hola pasatzen da, kantinan, gero aurzen egian ere hola pasatzen da, eta pentsatu gu zertako ez hor kabuak saltzeko gauza bera iten ginuela. 7 urtez 1000 euro upatu dire, eta denek adosiren jateko soberak ario zera. Joango batu zain, iten altzela, sozial presioak iten altzela, eta zue jornalain arabera, iten altzela bizpairu presio. Sarako herriko etxeak 21 hilobi egitea aurreikusi du aurten erosi nahiko dituztenek, haien irabaziak jakinarazi eta zergen agiria aurkeztu beharko dute herriko etxean. Horiek horrela, gutxien irabaziko duenarentzat 6 tokiko hilobi batek 2.500 euro balioko ditu. Eta gehiago irabazten duenak 3.000 eurotik 3.500 eurora ordainduko ditu. Tokia berzetan bezala, bertu usaldu, eta berda jakin hilobitan ez du benefizio egiten al, baina berdi gastua berdi tapatu. Eta huaiko mende bitxi hautan, dena izaki baita, Ukrainia eta COVID eta denak historioak emanta bat bertzien onduan, beti prezioak goitiak idie. Helburua argi dute Sarako hautetxiek. Pentsatzen dugu guk tikena gehiago lagundu behar dela bai. Ez da beheskuntzik hemen. Ez duzu ikusten ordena beratxa eta porria, denak inberian die, gauza edera da, gauza simpleta, guen hortasuna hortan du, hemen eginuntan berzentartian eta simpleki gauzak itia, eta beti kanore hauten gauzak albarimadi itia. Guen xarrek erraten zuena, behaute gauzek xutik bereke hon. Elkartasun keinu berri bat, herritarren gandik, herritarrentzat bultzatutakoa. Denak ondartzara izeneko erakusketa ikusgai Ziburuko errekoletoak eraikinean. Hiri balnearioak 18. mendetik gaur egunera, oporlekuen asmakuntza, osasunarekin lotutako itsasbainoak, udatiarren iritsiera eta espekulazioa, itsasbazterreko bizia, bainuak eta bar. C'est une exposition que nous faisons venir de Paris, de la Cité de l'Architecture, et que nous avons complétée avec les informations... Erakusketak gune orokor bat du, Parisetik etorritakoa baita, eta gero, gurera moldatutako beste eremu bat, tokiko errealitate eta objektuekin. Chaque littoral ses particularités, et donc à chaque littoral ses objets, ses couleurs... Eta horrela, bertan ikus daitezke López familiak utzitako izozkien denda, eta sorosleen eta bainuzaleen postu hauek. Des transats rayés qui, avec le fort de Sokoa en fond, donnent une esthétique, par exemple, particulière. Luxuzko hotelen eraikuntza eta itsasbazterreko bakantzak erabat eraldatu zuten arkitektura ez ezik hiri eta herrien diseinua. Gainturismoaz jada gerlaren ostean ere hitz egiten zen, Inak utzitako irudi hauetan entzun eta ikusten den moduan. On commence à se poser des questions de comment présenter notre culture pour être attractif. Erakargarritasuna lortzeko gure kultura jada erabiltzen zen eta horrek orduan ere zalantzak eragiten zituen. Qui se pose déjà dès les années 70-80. Ziburuko errekoletoak eraikin zahar berrituan egiten den lehen erakusketa monumentala da itsasbazterreko herrien urbanismoa eta berezitasuna aipagai. Bada erakusketa, baina bada ere komentua, gure komentua nahiko polita da, eta bai, erakusketa hor da
uda osoan, beraz, agorilaren 25 arte. Irudi hauekin amaituko dugu gaurko saioa ikusentzuleok, bihar arte.